Kaixo arratsaldeon. Asteko eskerrak eman nahizko nizkien hemen zaudeten guztioi eta Osasungo Euskalduntzeko erakundeari ere eskerrak eman nahiko nizkion jardunaldi hauek antolatu izanagatik. Bigarren mahai inguru honekin arratsaldeko saioari hasiera emango diogu eta oraingoan COVID-19ak osasun mentalean izan duen eraginari buruz hitz egingo dugu. Duela 2 urte, birus batek gure bizitza hankaz-gora jarri zuen, hasierako itxialdi gogorrak eta ondorengo normaltasun berriarekin etorri diren neurri eta murrizketa guztiek gure egokitze gaitasuna jokoan jarri dute. Horrexegatik COVID-19aren eraginez pasa dugun egoera larri hau dela eta honen inguruan hausnarketa sakon bat egitea ezinbestekoa iruditzen zait. Horretarako, 2 egun hauetan pandemiak osasun sisteman eta gizartean izan duen eragina azalaraziko digute honi buruz gehien dakitenek, profesionalek alegia. Bigarren mahai inguru honetan ditugun 3 hizlariek, Iñaki Arrizabalaga psikologo klinikoa, Aitor Urtasun gizarte langilea eta Leire Erkoreka psikiatra, ongi dakite pandemiak jarri dituen erronka berriak eta agerian utzi dituen beharrak osasun mentalari dagokionez. 3 saiatuko dira azalarazten zeintzuk izan diren pandemiaren garaian beraien ikuspuntutik ikusi dituzten arazo nagusiak. Azalduko digute ere zeintzuk izan diren pandemiaren aurrean beraien esparruan antolatu diren erantzun importanteenak, bai alde pertsonalean, baita antolamenduan ere. Eta azkenik argituko digute ze gauzak ikasi ditugun pandemiaren ondorioz gure etorkizunerako hoberantz joateko baliagarriak izan daitezkenak. Bakoitzak ikuspegi desberdina duelakoan eta horregatik elkarren artean erantzunak osagarriak izango direlakoan, beraien aurkezpenekin utziko zaituztet. 3 hitzaldiak amaitutakoan, denboratxo bat izango dugu, hemen zaudetenak galderak egin alizateko, zuen burutazioak, hausnarketak, ideiak edo nahi duzuena elkarrekin partekatzeko eta horrela eztabaidara gonbidatzen zaituztegu. Horrela luzamendutan ibili gabe, lehenengo hizlariarekin hasiko gara, Iñaki Arrizabalaga etxegoena, psikologo kliniko dugu, eta bere lan ibilbide nagusia Nafarroako osasun mental sarean izan da. Izan ere, 1987tik 2021era, Burlatako osasun mentaleko zentroan lan egin du, eta 2021eko urtarriletik aurrera kudeaketa lanetan dabil osasun mentaleko gerentzian. Iñakiren ibilbideak 2 alderdi diferenteak eskaintzen ditu asistentzial alde batetik, eta gestio eta kudeaketarena bestetik. Eta horrek ikuspunta jakingarria eskaintzen du zalantzarik gabe. Horrela Iñaki nahi duzunean, zure txanda. Hasteko eskerrak eman gonbidapenagatik. Eta, saiatuko naiz, laburki, aurkezpentsu bat egiten, ezta? Pandemiakin hasiko gera, ez da, pandemian gaude oraindik. Gora bera olatu asko izan ditugu, ondikan pandemien gaude, ez? Eta argi eta garbi dakogu ze eragina izan duen biztanlerie orokorrean eta biztanleriaren egoera emozionalean, ongi izatean eta bizikalitatean. Estresa, antsietatea eta depresio mailak handitu ditu. Eta historian aurrekariak daude. Badakigu, pandemiak egon direla, izurria dela, gripia dela, iesa dela, kolera dela, eta ikusi izan hori dugunez, bera eragin izan zuten ere bai, gizartearen antolamenduan eta pertsonengan. Krisi sozialare ekarri du, beraz, osasun mentalen dituen ondorioai adi egon beharko dugu. Oinarrizko beste konzeptu bat kontutan hartzen badugu, hau da, ez dago osasunik, osasun mentali gabe, garrantzitsua litzateke, arreta proposamenetan alde sozialak eta ekonomikoak kontutan hartzea, pertsonaren alderdi, bai biologikoak eta psikologikoak ahaztu gabe. Aldi berean, era berean prebentzioaren eta osasunaren sustapenaren garrantzia azpimarratuko dugu, artatze sanitarioa ahaztu gabe. Egia da, desberdintasun material eta psikosozialak era egokian kudeatzeak eragin babeslea du herritar guztien osasun mentalean eta batez ere pertsona zaurgarriengan. Inork ez zuen espero mundu mailako horrelako krisirik eta munduko herrialdek zuen prestatuta
koronavirusak eragindutako gaixotasun pandemia bati eraginkorrean erantzuteko. Gero, orain, momentu honetan badaukagu beste krisi bat etorri zaigu, badirudi pandemia maitzear dagoela o zegoela, badaukagu beste krisi bat, gerraren krisia, eta horrek badirudi bere eragina izango duela pertsonen egoera emozionalan. Sarrera, kondutan hartuz, sartuko naiz orain pandemiak sortu dituen arazoak, aztertzen. Gizarteren ongizatean izan du eragin nabarmena. Arrisku faktoreak egon dira, vulnerabilitate biologikoa eta psikologikoa ahaztu gabe, ondorio sozioekonomikoak, lanpostuen galerak, pobretze ekonomikoa, dolua egiteko zailtasunak, kezkak, ziurgabetasunak, bizimoduaren aldaketak, jarduera atsegingarrien galerak, komunikazioa eta interakzio soziala ereduen aldaketa, urruntze fisikoa. Eta, arrisku faktore hauek noski eragina esan dute pertsonaren egoera emozionalean. Egia da, gaina talde zaurgarriengan ere inpaktu nabarmena eta handia izan duela. Eta ze pertsonengan, haur eta gazteengan, bakarrik dauden adineko pertsonengan, buruko arazoa dituztenei, migratzailei, talde gutxitu o minorizatuen langabeei, zailtasun ekonomikoa dituztenei, indarkerien biktima diren emakumeei, kasu hoetan eragin handiagoa izan du eta kontutan izan behar dugu kolektibo hauek intentsitate handiagoko gizarte eta osasun laguntzak beharko dituztelako. Osasun egoera profesionalengan ere oso garrantzitsua izan da, hasiera batean, prozesu bat izan da, hasiera batean kontrol ezaren percepzioa zegoen, ziurgabetasuna, arreta prozedurak garatzeko zailtasunak, informazio aldakorra, kutsatzeko eta kutsatu izateko beldurra, babes neurrion falta, eta hori aurrela izan prozesuak gero, demoraren poderioz, kontrol percepzioa gauzatzen hasten da. Baina nekea ere azaltzen da, itxaropenuneak sortzen dira, txertoa direla eta pandemiaren amaiera percepzioaren percepzioarekin lotutako itxaropena, txertoak berandu iristen dira eta iristen direnean ez dituzte aurreikusitako eraginkortasuna lortu. Eta etxipen eta neke pandemikoa ezartzen da. Bai, eta ikusten da suminkortasuna eta zerre sentimenduak gora egiten dutela. Eta hori gure eguneroko lanean ikusten genuen. Nola pertsonek erabiltzaileek oso azerrekortza duen lan taldean, lankidekin azerkortasun hori azaltzen zen. Osasun zerbitzuen kudeaketan ere hor zailtasunak azaltzen ziren. Zailtasuna horrek abiatzeko, alde batetik erabiltzaileen beharrei erantzuteko eta bestaldetik babesak martxan jartzeko. Eta horrek ondoriak ekarri ditu, alde batetik maila desberdinetako arreta sistemaren arteko deskonexioa eta koordinazio falta. Eta hori areagotu eginda. Osasun zainketan jarraitasuna eta osasun sistemen integrazioa ere mugatu eginda. Osasun mentaleko zentroetan arreta eskaria handitzen ari da, eta gainera, arazo bat daukagu ez dugula profesionalik plantillak osatzeko. Beraz, zailtasunak ditugu, jasotzen ari garen eskarei behar ezela eta garaiz erantzuteko. Horrek itxarrun zerrenda handitzea dakar eta egoera hau kudeatzeko zaila da. Irisgarritasuna eta ekitatean eragin nabarmena izan du. Osasun mentalatik arreta eskaerak gogora egin du ez bakarrikan sektore publikoan, baizik eta kontsulta pribatuetan, ikastetxetan, unibertsitateetan.
Beste arazo bat egon da paziente kronikoetan. Pandemiak sortutako beharrei erantzuteko paziente kronikoen arreta sanitarioa mugatu da. Ez bakarrikan arreta atzeratzen jundelako, baita ere ezarritako babes neurriak eta kutsatzeko beldurrak arreta eskarien murriztea ekarri du. Ondorioz, prozeso kroniko askoren desoreka ekarri du eta horren ondorioz baita ere izan du ere impactu egoera emozionalean. Tratamenduari iristeko oztopo horiek ere desoreka psikopatologikoa ere eragin dute burun nahasmendu duten pertsonengan. Haur, nerabe eta gazteengan ere eragin nabarmena izan du. Ze gazteen bizimodua momentu batzutan eten eginda, besteetan murriztu eta orokorrean aldatu eginda. Sare sozialak harremanetako bidea bilakatu dira, askotan bidea bakarra bihurtuz, isolamendu soziala eta sozializazio afektiboan ondorioak sortuta. Kontutan izanik, sozializazioa gazteen oinarrizko behar bat dela. Etxean gurasoekin gehiago egotean arazoak eta eztabaidak eragotu egin dira. Eta ohizko etxetik kanpoko ereduak galdu egin dituzte. Familiaren arteko eta sare komunitarioaren laguntzak murriztu egin dira. Eta urruntze fizikoa esan behartzuena urruntze afektiboa ere bihurtu da. Beste gai oso garrantzitsu bat gertatu dena gazteekin, gazteak kriminalizatu eta sentitu dira pandemian. Kutsatzeak saihesteko neurrien aurrean gazte batzuk jokabide arduragabetan jarri, gazte batzuen jokabide arduragabetan jarri da fokua, eta biztanleria osoaren osasun arriskoan jartzen duen talde homogeno bat bezala ikusi da gazteria, eta honek gazten irudia negatiboa indartu du. Testuinguru honetan, portaera adierazpen emozionala eta kognitiboak desegokiak areagotu egin dira. Intentsitatea handiz gauzatuz. Eskola joateko beldurra, gizarte isolamendua, jarduera fisikoen murrizketa, logoitura desegokiak, gorputzaren irudiarekin loturiko elikadura desegokiak, sare sozialen bidez egindako jasarpenak, autolesioak, bere buruaz beste egiteko saiakerak, alkola, tabakoa eta legez kanpoko beste sustantziaren kontsumo goiztiarra, pantailaren erabilpen desegokiak, apustuak eta bar. Ikusi duguna da portaera hauek areagotu egin direla. Eta intentsitateaz nabarmen handitu direla. Eta suminkortasuna eta azarren sentimenduak ere gaztengan azaldu dira. Erritual asko galdu dituzte 2 urte hauetan, eta bere eragina izan du gazteen portaeran. Suizidioan bere eragina izan du ere. Suizidioari buruz datu estadistikoak Instituto Nazionaletik, Estadistikako Instituto Nazionaletik eta Nafarroako Auzitegien medikuntzatik lortzen ditugu. Datuz hitz egingo dugu eta ez dugu ahaztu behar datuen atzean pertsonen haunitzen sufrimendua dagola, beraz ez dira sekula onak izango datuak dira. Nafarroan 2020 urtera arte datuak egonkor ageri dira, erregistrua fidegarriak ditugunez geroztik. 50 pertsone inguru hil dira urtero bere buruaz beste eginda, media hori, batat besteko hori. Horietatik 55 eta 60 inguru osasun mentaleko sare publikoan tratamenduan zeuden, heriotza gertatu zenean. Nafarroako suizidio tasa gainerako autonomiak erkidegoekin lotuta, alderatuta Espainiako batez bestekoaren inguruan dago. Azken urteetan suizidio tasa egonkor mantendu da 2020 urtean egonkortasunaren mantendu da Espainiako beste herrialdetan ez bezala, baina 2021 urteko datuen joeran aldaketa bat ikusten da. Bere buruaz beste egin duten pertsonen kopurua modu esanguratsuan hasi da. 31,8 2020 urtearekin alderatuta. Emandako erantzunak zer egin dugu egoera horretan? Gure saiatu gea, zeintzan gure helburua zen, gure erabiltzaileari behar zuen
erantzunak eman, ez? Eta horretarako zer egin dugu, teknologia berriaren erabilera, bai asistentzia, bai arretarako, bai koordinaziorako, bai formakuntzako eta bai kudeaketarako. Tresneri honek errestu egin du ekintza hauek. Telefono mugikorrak prestatu dira, osasun arreta bideokonferentzian bidez modu telematikoan egin alizateko, erabilera egokitu behar izan da erabiltzailearen ezaugarriei. Pandemian ere eskaini da laguntza psikologikoa hainbat modutan antolatuta, bai telefono bidez, bai presentziala talde lanetan, talde terapian, eta zuzenean ospitaletan ere bai arreta zuzenean zeuden langileekin. Biztanleria orokorrari zuzendua, isolamenduan zeuden pazientei, COVID-ez hildako pertsonen zenidei, eta COVID-ez zuten pazienten zuzeneko arretan esku hartzen zuten profesionalentzat. Osasun zentroak berregoki behar izan dira, eta osasun zentroko lanak planifikazioa aldatu behar izan da. Oreka hori lortu behar izan da, alde batetik prebentzioa eta bestetik arreta. Horregatik osasun zentroko espazioak eta agendak egokitu behar izan dira, profesionalen jarduerak planifikatu eta olatu bakoitzaren ezaugarretara protokoloak eta prozesuak egokitu kutsaketak saiazteko eta noski erabiltzailearen zuten arreta sanitaria jasotzen zuten bitartean, ez? Eta hau lan neketxu ezan da benetan, ze askotan oso zaila izaten zen, jakitea noiz arte zer egin bertzen, nun jarri bertzen mugak, aurrera eta atzea ibiligea. Eta etorkizunerantz begira, ze ikasi dugu pandemiarekin da zer egin behar dugu. Alde batetik nik uste teknologia berriaren erabilera sustatu behar dela. Zertarako alde batetik asistentzian, koordinazioan, formakuntzan eta kudeaketa erresteko. Horretarako zer behar dugu, alde batetik profesionalen prestakuntza sustatu behar da. Bestetik, pazienten ezaugarrietara eta premietara egokitu beharko da. Noski, guk gure erabiltzaile kasu askotan eta nahasmen larriak dituztenean, arazo kognitiboak dituzte, beraz, askotan, zaitasen dituzte baliabideak erabiltzeko, eta orduan, bideratzaileak erabiltzea ere beste aukera balitzateke, batez ere osasun zentrotik urrun dauden pertsonentzako. Eta gero, araudiaren garapena oso garrantzitsua da, teknologia horiek behar bezala erabiltzeko. Osasun sistemare indartu behar da fidegarritasun handiago emateko. Antolaketa eredu berrietan oinarrituz eta sortzen diren behar berriei erantzun malguak emateko. Aurrekontuak eta baliabideak kudeak eta egokituz eta nola hala erantzun eraginkorrak emateko beharrei. Osasun langileen kudeaketa ere egokitu egin behar litzateke. Osasun langileak zaindu egin behar dira, burnouten egoerak aurreiko zu behar dira, estresa saiestu behar da, eta hori nola egin. Alde bat, nik uste bi modutara, ez? Alde batetik empatia, baina besteatik ere kudeaketa zentzuzko kudeaketak antolatuz langileek testu inguru egoki bat izan dezaten bere jarduera aurrera ateratzeko. Orduan lantaldeak suspertuz, disiplinanitzeko formakuntza bermatu, eta bar. Elkarlana sustatu, eta elkarlana eremu desberdinetako elkarlana, eremu desberdinetako ekarpena kontutan hartuz, ongi izate sistemaren, hezkuntzaren, etxebizitzaren, zaintza sistemaren, kaltatuen elkartearen, zeniden elkartearen, sistema judizialaren baliabideak bateratu behar dira. Ez eta hor lan elkarlana sustatu behar dugu. Giza eskubideak eta osasun mentalare beste arlo garrantzitsua bat, praktika humanizatzaileak bermatu behar dira,
profesionalak sensibilizatu, formakuntza sustatu, praktika deshumanizatzaileak ezabatuz, eta pertsona pertsonaren erabakiak kontutan hartuz, bai bere tratamentuan eta baita ere sistemaren antolakuntzan. Genero ikuspegia ere mantendu behar da, beste begirada aldatu behar da, egonezin emozionaleren buru nahazmenduaren eta adikzioaren adierazpenak desberdinak dira gizona eta emakumeen artean. Baita ere aurre egiteko erabili behar diren baliabideetan. Emakumeak depresioa, estresa, ansietatea, somatizazioak eta elikadoraz nahazmenduak indize altoak dituzte, gizonak berriz, sustantzien kontsumoak, suizidioa eta nahazmendu antisozialak. Arrisku faktore psikosozialak dira eta emakume osasun mentala okerrago izateko arrisku handiagoa izan dezaketenak. Beste arlo bat eta garrantzitsuena haur nerabe eta gazteen arreta egokitzea. Detekzioa antzemate goiztearren garrantzia kontutan hartu behar da. Ze buruko nahazmenduen eguneko garrantzitsu altu bat haurtzaro eta gaztelan hasten dira. Bizimodu berriak osasun mentalen arloan arazo berrien agerpena dakar. Eta orduan arreta guztia, plangintza, planifikazio guztia egokitu behar dira zea egoera berria betara. Ikusten duguna da gaina gazteen gazteek zailtasuna dutela gure sistemara etortzeko, iristeko irisgarritasuna zaila da gazteengan, beste eskema batzuk dituzte eta nik uste ikuspegi klasikoak aldatu behar direla. Eta, bukatzeko herritar zaurgarriengan ere oso importantea da iristeko baliabideak sustatu behar direla. Oso ongi, mi esker Iñaki, emandako... Eskerrik asko emandako begirada zabalarengatik. Eta orain jarraituko dugu bigarren hizlariarekin. Hau Aitor Urtasun Ezein da, gizarte lana eta soziologia ikasketak burutu ditu, eta bere lan ibilbideari dagokionez, Milaneko Zentri Ruso aurretan erabentzako talde soziokomunitarioan lan egin du, eta baita Espainiako Gazte Kontseiluan ere. 2012 urtetik urrera, Nafar Gobernuko hainbat lanpostutan egonda, osasun arloan, baita eskubide sozial departamenduan ere. Eta 2020tik aurrera, Bustintxuriko osasun mental zentroan lan egin du. Berak ere, gizarte langile bezala, bere ikuspuntua eskainiko digu pandemiari dagokionez. Arratsaldeon, ezer baino lehen, sarrera txiki bat egingo dut, gizarte langileok osasun mental sarean ditugun, eskaintzen ditugun zerbitzuekin. Karta bat daukagu, gutun bat non biltzen diren gure aurkatzen ditugun zerbitzuak, eta 3 multzotan banatuta daude. Lehenengo multzoa, gaixotasun mental bat duen pertsonentzako eta beren senide edota zaintzaile eta inguruarentzako zerbitzuak dira, ez? Lehenengoa, aurkezpena eta harrera kontsulta sozialean, informazioa, orientazioa eta aholkularitza da bigarrena, valorazio soziala eta diagnostiko sozial sanitarioa, eskuhartze sozialerako plana, eskuhartze soziala familiarekin bizikidetza unitatearekin, laguntza psikosoziala, larrialdi sozialeko egoretako eskuhartzea, eta azkenik babes sozialeko prestazioak eta baliabide soziosanitarioak eskuratzeko izapideak. Hauek dira gure lanaren portzentai handiena ematen duten eginkizunak, ez? Baina baita ere, bigarren multzo bat da eskuhartze komunitariorako eta koordinaziorako zerbitzuak. Zerbitzuak dira kasuen koordinazioa eta kudeaketa eta soziosanitarioan, eta bigarrena sareko lana eta eskuhartze komunitarioa. Eta azkenik, 3. multzoa, erakundera bidatutako zerbitzuak, Nafarroako osasun mental sarea eta profesionalak. Bertan, irakaskuntza eta prestakuntza etengabea, ikerketa soziala eta parte hartze batzordea teknikoetan eta lantaldetan.
bueno, hau sarrera txiki hau izan da, pixkat, baita ere gure lana osasun mentalan ikusgarriago egiteko, badakit pixkat, bueno, abstrakto dela, ez, hola ikustea, baina, bueno, sarrera txiki bat bezala, ez. Ni 2020ko urtarrian hasi nintzen osasun mental zentroan lan egiten, Buzintxurikoan, eta, bueno, aurretik ez duen osasun mental sarean lanik egin, beraz, berrian nintzen, arlo hortan, eta zentro hortan, ez. Hortik, hilabete terdira, pandemia iritsi zen, eta, bueno, denoi harrapatu gindun, ez? Orduan, bueno, adibidez, momentu hortan, ja pandemia iristen ari zenean, hartu zen neurri bat, izan zen, osasun bideko talde batek diseinatu zuen olako COVID-19 aurreko jokabide soziosanitario bat, ez? Bertan, honen helburua zen, zaurgarritasuna handia zeukaten pazienteak gu era proaktiboan beraien gana joatea, ez? Zitxoitea beren deia o beren beharrak bereiek agertzea, bezik eta guk haren eta azkarren bereiekin kontaktatzea. Jokabide sanitario hau egin zen, alde batetik osasun etxetara, lehen arretako osasun etxetara bidaltzen zen, baina osasun mental zentroetako pazienteak ziren ere, guri bidaltzen ziguten, zerrenda batzuk. Zerrenda hauek ziren, paziente zerrenda batzuk, iten batzuk, zaurgarritasuna adierazten zuten iten batzuen bitartez ateratzen zerrenda bat, ez? Eta hori, proaktibatusuna bilatzen zuen. Zerrenda bak ateratzeko egiten zena guk aurretik, gizarte langileok guk gure historia sozialean esartzen ditugun iten batzuk markatzen ziren, ez? Osasun mental kasuan hau esek ziren, bakarrik bizi da eta ez du gainbegiratzerik onartzen, bakarrik bizi da eta familia zuzen edo eta zainketekin konprometitua dauden pertsonarik gabekoa, senideekin bizi da, baina hauek dependentzia edo eta funtzionalitate mugatu edo soziala daukate, adin handiko senideekin bizi da, senidetasunik gabeko pertsonekin bizi da, ez du harremanik mantentzen eta ez dauka sare informalik, babesgabetasuna, zartasuna, zabartasuna edo eta tratu txarren presuntzia dago, jokabidearen alterazioaren ondorioz, arriskoa dagoenean edo eta elkarbizitza eragotzen duenean eta zaintzan eragiten duen desestrukturazioa larria dagoenean. Orduan, hauekin, osasun mental zentro bakoitzera, bidali ziren zerrenda batzuk, paziente izen batzuk, historia kliniko zenbaki batzukin, eta guk egin bar genuna da, hurrengo pausoa, ez? Jokabide soziosanitario honek markatzen zuena, zela, lehenengo, beraiei hotxegin, eta geure burua aurkeztu, eta, gero, valorazio txiki bat egin, beraiek ematen ziguten informazioarekin, ez? Azkenean, oso garai arraroak izan ziren, eta orduan, guk gure zita telefonikoak izateaz aparte, tartea dara bar genuen egunero, zerrendan zeuden paziente hau hotxe egiteko, eta galdetzeko haber, beren oinarrizko beharrak asetuta zeuden, haber ondo zeuden, o besterik gabe esateko, gu orgeundela ere, pandemia aurrera joan ala, edo zen gauzakin, guri hotxe egiteko, ez? Beraiekin hitz egin ondoren, kasu batzutan akzio plan bat adosten zen, ez, pertsonarekin. Zeintzuk ziren akzio plan hauen gakoak, ziurgabetasunak kudeatzea, okorreko informazioak argitzen eta egoera bakoitzari bere pisua ematen. Alarmismoa edo eta banalizazioak alde batera utzita. Baita ere, koordinazioa erraztu, bai osasun erakundearen barruan, baita kanpokoekin ere. Familiak aldundu eta bere antolaketa alik eta oberen erraztu, eta azkenik bakarrik bizi diren eta laguntza soziofamiliarrik ez dutenen pertsonen kasuan, haien baimenarekin Nafarroa Orotan Lagun webarekin kontaktuan jartzea, hauen beharrak zabaltzeko. Orduan, lagoako hauek jarrita zeuden jokabide soziosanitario hortan, eta, nire kasuan, gehienetan lehenengoa eta hirugarrena landu nitun. Garai horietan, ziurgabetasunak denontzako ziren, bai paziententzako, bai guretzako, eta orduan egunez egun, informazioa kontrastatzen genitun, beste ikuspuntu batzuk ematen genitun, bide batean eta bestean, ez? Eta nik uste horrek asko laguntzen gintuela denoi, ez? Biskat, kokatzea, ez? Ze, batzuk, alarmismo
puntuan bizi zuten, eta beste batzuk berriz, igual ez zioten behar bezain importantzia ematen, orduan, hitz egitea beti, beste ikuspuntu batzuk baten zigun, eta, ulertzen laguntzen zigun, ez? Baita ere, hirugarren puntua, familiak aldundu eta beren antolaketa alik eta beren erraztu, funtseskoa izan da, gutxinez nire eginkizunean, batez ere, konfinamendu gogorra zegoen momentuetan, familiak izan ziren, zaintzaile bakarrak, ez esateko, adibidez gure paziente, gaixotasun larria, mental larria daukaten pertsonen kasuan, familiak dira zaintzaile nagusiak, baina, askok badituzte beste hainbat sostengu puntu, ez? Hor baitugu zentro okupazionalak, rehabilitazio psikosozial zentroak, baitugu beste pisu gainbegiratuak, daude hainbat, ez? Gure gizarte zerbitzuen kartelak eskaintzen ditu beste puntu asko, ez? Baina, konfinamendukin, beste baliabide horiek geratu ziren, desagertu egin ziren, emanatzuten arreta telematikoa zen bakarrik, o telefonoz, o bideodeiak eta orduan, kasu askotan etzen nahikoa, gure erabiltzailentzako beharrak asetzeko, ez? Orduan garai hortan batez ere hori, konfinamendu gogorra iraunduzun 3-4 hilabete horietan, gogoratzen dut, familia batzukin egiten genuen lana zen, egunero, horiekin hitz egiten, eta sortzen ziren egoerak, asko, elkarbizitza egoerak, arazoak, deskonpensazioak, liskarrak, denetarik, ez? Barekin, askotan ez genuen munduko beste zer egiten, baizik eta hor telefonoan egon barekin hitz egiten, eta saiatzen, ez? Beste ikuspuntuak ematen, aholkuak ematen, saiatzen, ez? Beste aukera batzuk aurkitzen. Azkeneko puntua, bakarrik bizi direnentzako, Nafarroa orotan lagun, bada Nafarroa gobernuko web orrialde bat, voluntariadoa eta lantzen duna, eta nire kasuan ez duen inoiz erabili izan behar, baina noiz bilatu behar izan ditun, sare komunitarioan eskaintzen ditun laguntza puntual batzuk, bilatu behar izan ditugu baita ere, olako egorak beharrak asetzeko laguntza. Jokabide soziosanitarioa honek ere markatzen zuen, edonola ere, konfinamendua bermatzeko, gizarte langileoi premiaz deribatzeko irizpideak hauek zirela, ez? Etxerik gabeko pertsonak, zentro sozial bizi duten pertsona edo familiek, mugimenduan dauden turistak, etxe bizitza partekatutan bizi diren pertsonak, emakumezkoen aurkako indarkeria jasaten dutela sumatzen diren biktimak, zaintzak behar dituen pertsona baten zaintzaile bakarrak, laguntza behar duten pertsonak, etxean laguntza jasotzeko duten pertsonak, zerbitzuarekin lotuta, zaurgarritasuna berezia daukaten beste egoerak, adingabetsuak dituzten familiak, eta isolamenduaren ondorioz laguntza emozionala behar duten egoerak. Berez, olako kasu bat ikusita, gizarte langile hori deribatu behar zitzaigun, kasu hauetako bat, nire kasuan, gehien bat, etxerik gabeko pertsonak, gara hortan gogoratzen dut oso, kezka asko sortzen zigutela, gara hortan, konfinamendu gogorran, aterpe municipalatik aparte, beste aterpe bat sortu zen, jarri zuten, kalean zuten pertsonei aterpea emateko, ez da, hor baita ere, berez, baliabide horietan, gauza asko elkartzen dira, ez, bazterse soziala, batzutan adikzioak, batzutan osasun mental arazoak, eta gehitzea, bete behar izatea olako ezakit, ez, konfinamenduak zituen arauak, zen oso koktel potentea, ez, orduan bariakin ere, askotan egiten genuen, hitz egiten genuen. Gara horietan ere, 3-4 hilabete horietan, gure pazientek ere, bibilbide oso bitxiak egin dituzte batzuk, ez, gogoratzen dut, batzuk, baton bat, 3-4 hilabete horietan pasatzela, ez dakit, zertre sozial inguruko pentsio batetan bizitzetik, gero
COVID-a kutsatu, eta orduan ospitalera joan, baina bere larritasun maila etzen ospitalen egoteko momentu hortan, orduan ez dakit beste ze baliabidera, Fuerte del Principeko baliabidera bidali zuten, eta hortik ja, azkenean, hiru egunetan behin egiten genion, eta toki ezberdin batean zegoen, ez? Orduan, honek ere adierazten du, paziente batzuen, zaurgarritasuna, era sozialean, eta osasun mental, ikuspuntutik. Buztintxuriko osasun mental zentroak eramaten ditugu 4 oinarrizko zonak direla Buztintxuri, Sanduzelai, hauek bi dira Iruñeko bi auzo, eta Berriozar eta Orkoien direla beste, bi zona. Eta hauek sozioekonomikoki gure zonak nahiko, ranking hauek egiten duzenean, eta ikusten da prekaritate asko dagoela, sozioekonomikoki, ez? Eta orduan garaio horietan, etxe bizitza partekatuak bizien pertsonak eta baztertze soziala bizi duten pertsonen egoerak ere kudeatzea tokatu zitzaigun, ez? Orduan, horrek ere lan asko eman zigun. Gai honi buruz, baita ere, adibidez, ontzat, oso positibo ditu egun momentu hortan, baina, logiko zelako ere, adibidez, gobernuak hartu zuen etxegabetze prozesuak gelditzeko, epe bat, o paralizatzeko, hilabete batzuk gehiago emateko, hartu zuen neurri hori, guk ere genituen, etxegabetze prozesuan zeuden paziente batzuk, eta kontestu hortan, etxegabetze bat burutzea zen, zentzuzkoa zen ez, baina, alare guk hartu gainun, eskerrak gutxienez, mobidanen tartean gutxienez neurri hau hartu dutela, ez? Baita ere guk, osasun mentaleko sareko gizarte langileok oso gertu egiten dugu lan, gizarte zerbitzuko karterak eskaintzen dituen beste zerbitzu batzuk, ez? Lehen batzuk aipatu ditut, paisu gain begiratuak, errealitazio psikosozial zentroak, zentro okupazionalak, EISOK, eskuartze soziokomunitarioa dena, eta hauekin, baita ere gertuko lan egin dugu, beraiek arreta presentziala ematen dute, eta beren lana eta beren helburuak lantzen dituzte era presentzialean, eta orduan, konfinamendua iritsi zenean, berasmatu zituzten, ez? Piskat beraien lana eta beraien, eginkizunak, ez? Adibidez, zentro okupazional batzuk sortu zituzten, Moodle edo web antzeko bat, hainbat jarduera planteatzeko, erabiltzailentzako, eta beti kontaktua mantentzen ziren bideo deien bitartez, edo zein gauza detektatuta gurekin, edo zein behar detektatuta, edo beraiek asetzen zuten, edo gurekin hitz egiten zuten, eta orduan, beraien lana izan da oso garrantzitsua. Azkenik, hausnarketa txiki batzuko, ez dakit, erronka batzuk, aipatu nahiko nituzke, lehenengoa barreta telematikoaren inguruan da, ez? Askotan garaio horietan, pandemia hasieran, askotan zalantzan unez, ez genekin hotxe egiten telefonoz, eta batzutan etzen ulertzen, telefono bestaldean soinua zergatik ematen zuen, edo zentralita erortzen zen, edo baita ere era telematikoan zeuze tramitatzerakoan arazoak zeuden, orduan, baita ere uste dut, baliabide teknikoak eta gure formazioa, pixkat honen inguruan hausnarketa txiki batekin bar dela, prestalagun den gara hortan, dena telematikoki eta telefonoz egiteko, baita ere teknikoki eta formazio aldetik, eta bestetik baita ere, gaur egun ere, berriro olako zerbait garatzen bada, presen egon gara horri aurre egiteko. Arreta telematikoaren inguruan ere, arrakala digitala asko nabaritu dugu, gure paziente askok ez dira gai izan, ez dakit, era telematikoan instantzia bat aurkezteko, edo ez dakit ze gestio doze konsultea egiteko era telematikoan, eta honen arira, bi aldeak ikusi ditugu administrazioen aldetik, ez? Administrazio batzuk, nire ustez, gehienek, edo zerbitzu batzuk ulertu dute momentu hori zela bereien arauak malgutzeko, ez? Adibidez, Nafar gobernuan zegoen aukera instantzia bat sinatu gabe aurkezteko, momentu hortan, jendea ez zetarako, ez? Joan instantzia bat sinatzera gure osasun mental zentrora adibidez, ez?
Orduan, bueno, aldea hortatik, administrazio edo zerbitzu asko oso ondo moldatu dira, eta baina bestetik, igual beste batzuk, pixkat bunkerizatu bezala egin direla iruditzen zaitez, igual ez seguro lan gainezka zeudelako, ez zutelako ez, baina administrazio batzuekin azkenan gizarte langileok asko lan egiten dugu baita ere, dokumentazioekin eta gauzak tramitatu behar dira, gero zerbitzuak izateko, eta orduan, bunker horiekin jotzea baita ere zaila izan da, ez? Kontsultak egitea, hotxe egitea, orduan, bueno, eta guretzako eta, bueno, paziententzako batez ere. Bueno, bigarren hausnarketa da, osasun mentalaren estigmaren inguruan, batez ere igual ez, virusaren inguruko beldurrari oso larria zenean, bai paziente batzuk kontatu izan dizkigute egoera batzuk, auzoan edo blokean edo, bueno, bizkatez, osasun mentalaren estigmarekin lotuta dagona, ez? Batzuk igual, sentitu dira igual virus garraiatzaile irrazionalak bezala, ez? Izan direla, horrela pertsibitu dituztela, beren auzokideak, o beren, ez dakit, bueno, bigarren estigma bat, osasun mental gaixoen gainekoena, gainekotaz aparte. Bueno, eta, bueno, azkenik, bueno, azken aldian osasun mentalaren pandemiari buruz hitz egiten ari da, konfinamendua hasi zenean, hasi ginen ez, hitz egiten, ze sintoma egon litzazken, depribazio horregatik ez, depresioa, antsietatea, talakoak, eta, bueno, hori positiba izan zen, eta azkeneko urtean edo hilabetetan ematen du baita ere, edabideetan, sare sozialetan, gero eta gehiago hitz egiten ari dela osasun mentalaren pandemiaren inguruan, eta, bueno, positiboa da, bizkat estigmatizazioari lantzen delako ez, bizkat, bueno, aurrera egiten delako, baina bizkat nik ikusten dut, alde handia dagoela, edabideetan eta sare sozialetan entzuten diren ahotsak, eta nik gero kontsultan entzuten ditudan ahotsekin konparatuz, ez? Ze, adibidez, nik uste igual faltako litzatekela gaixotasun larriak daukaten pertsonen ahotsak gehiago entzutea, ez? Eskizofrenia, nasmendu bipolarra eta beren ikuspuntuak, beren arazoak, beren potentzialitatea, berak nola bizitzen duten osasun mental baliabideak, bueno, hori ere entzutea faltan botatzen dut. Eta, bueno, gero baita ere hor, edabideetan pixkat entzuten dudan ere, falta zait igual, iruditzen zait, bersanik entzuten, hori neko subjetiboa da azkenean ez, iruditzen zait igual, gizartean ere kokatzea ez, testu inguru bat ematea, ze azkenean guk erabidez, honik, bueno, gure taldean askotan komentatzen dugu ez, bueno, ikusten ditugun kasuak, ikusten ditugun konsultan ikusten ditugun gauzak, dira, oso lotuta, mila gauzekin ez, bueno, kontziliazioarekin, emakumezkoen aurkako indarkeriarekin, prekarietatearekin, orduan, bueno, edabideetan, sare sozialetan eta agertzen ari diren ahots guzti horiek, bueno, nik uste lotuko altzela ere gai horiekin, ez? Eta azkenik osasun mental pandemiaren inguruan, esan nahiko nuke, igual, baita ere, hirugarren gauza bat, igual, iruditzen zaidala edabideetan esaten dela, ematen den enfokea dela, osasun mentalari batzuk arazoei terapia egitearekin edo, bueno, medikoaren joatearekin bakarrik aski dela, eta, bueno, nik uste, erantzun hortatik aparte, beste erantzun batzuk ere badaudela, sozialak eta politikoak hori dela. Eskerrik asko, Aitor, goizean bezala nik uste argi eta garbi ez, erakutsi diguzula zein den gizarte langileen lana osasun arloan, eta, bueno, pues, asko zailagoa izan delakoan ez, pandemia garaian. Orain jarraituko dugu Leire Erkoreka Gonzalezekin, barrualde Galdakao erakunde sanitario integratutako psikiatria zerbitzuko jarduneko burua da eta Euskal Herriko Unibertsitateko irakasle elkartua. Bere ibilbideari dagokionez, Bizkaiko esi ezberdinetan egin izan du lan, bai ospitaleko eta baita ospitalez kanpoko esparruan. Ikerkuntza arloan, nortasun nahasteen arloan egin du lan gehien, eta azken urteetan elebitasunak psikopatologiaren adierazpenean izan dezakeen eraginean ere. Bueno, egunon, ni Leire naz, eta Galdakako ospitaletik nator,
Eta, nik apur bat aurkezpena egituratu dut, gure eskualdean, enfokatuta bereziki, baina, orokorrean, Bizkaiko datuak, azken urteetako datuak ekarritu, apur bat ikusteko, ze eragin objektibo edo ukiduen pandemiak gure osasun mentaleko zerbitzuetan, eskaera aldetik eta atentzio aldetik, eta horren ostean apur bat hausnarketa batzu, kontatuko ditut bebai, zelan moldatu genituen gure zerbitzuak, egoeren eskakizunetara, eta hori, bukatzeko hausnarketa batzuk elkarbanatuko dituzuekin. Azteko bebai, azalduko apur bat nondik natorren, barrualde Galdakao esiak hartzen du edo osasun hartatzea eskaintzen du Bizkaiko populazioaren laurden batera, 300.000 pertsonari inguru, baina Bizkaiko erdia gara geografikoki. Basauritik, Bilbotik ekialderako parte guzti hartzen dugu. Barrualde Galdakao esian, Galdakoko ospitalean, psikiatria zerbitzua dago, eta psikiatria zerbitzuan dekogu ospitaleratze laburreko unitate bat, unitate duala, dala desintoxikazio tratamenduak eta egiteko unitate bat, orain neraben eguneko ospitale bat dekogu, subakutuen eguneko ospitale bat, kanpo kontsultak, eta gero gure eskualdeko urgentzia psikiatrikoak ere hartatzen ditugu urgentzia zerbitzuan, ospitaleko urgentzia zerbitzuan. Hospitalez kanpoko osasun mentaleko arreta, Bizkaiko osasun mentaleko sareak eskaintzen du. Eta gure eskualdean dagoz, 5 osasun mentaleko zentru, terapia asertibo komunitarioko talde bat, 2 eguneko ospitale, eta gero 2 ospitale monografiko, ez direla bakarri gure eskualderako, Bizkaia osorako baino. Ekarri ditudana da, lehenengo eta behin, 2018-tik 2021 bitarteko datuak. Goiko grafiko honetan ikusten ditugu akutuen unitateko ospitaleratzeak. Azkenean, akutuen unitateetan deskonpentsazio larriak hartatzen ditugu, egonaldi laburretan gehienak eta luzatu bardenean egonaldia subakutuen ospitaletara bidaltzen ditugu. Eta ikusten duzuen moduan, 2018an ia 700 gaixo alta edo eman genituen, 714 2020an berakada nabaria egon zan, nik ustut beste espezialitate guztietan moduan, egon zirelako hile batzuk ematen zuela infartorik ez dagoela, edo deskonpentsazio psikotikorik ez dagoela, edo beste inongo patologiarik ez dagoela, eta guk horbe bai, ingresuetan berakada oso nabaria hauteman genuen, eta ikusten zuen moduan 600 erabe ez dira heltzen 2020ko ingresoak, eta hogeta batean 666 eduki ditugu. Zenbakia, ikusi ezakezuen moduan, dago pandemia aurreko zifretatik bera. Psikiatriako larrialdetako jarduera, ordea, ikusten zuen 2018 eta 2019an antzeko kopurua edo hartatu zala, 2020an berakada nabaria egon zan, arrazoi berdinagaitik, gure urgentzitara ere ziralako etortzen, eta 2020 batean hemen bai egon da, areagotze bat, eta 21 bateko zifra aurreko prepandemiako zifratik gora geratu da. Gero komentatuko dizudan moduan, zifra horren areagotzea edo igotzea izen da batez ere nerabeen urgentziak gora egin dutelako oso nabarmen. Haue dira, apurra gure kanpo kontsultetan eta eskualdeko eta Bizkaiko osasun mentaleko zentruetan, helduen zentruetan, ikusi izan diren kontsultak. Gure kanpo kontsulten datuak dira kontsulta kopurua, oroar, eta osasun mentaleko datuak dira hartatutako paziente kopurua. Apur bat joera edo ikusteko balio dute, baina ez dira konparagarriak zifrak. Ikusten duzuen moduan, 18-19an
gitxi gora bera antzeko egon ziren gure kanpo kontsultetan, 20an hemen ere beraka egin zuten, eta 21ean goraka egin dute, baina ez oso nabarmen. Datu hauek ikusten dituena, lehengokoa pentsatu nuena, izen zan, elikadura nahasteak zirela eta seguk eskualdeko elikadura nahazten programa gure kanpo kontsultetan dago, eta elikadura nahaztea, apurra komunikabidetan ikusi dugu, goraka egin dutela, goraka egin duten patologietariko bat dela, baina berez elikadura nahazteak 2019 eta aurrek urtetan oso antzeko egon dira lehen kontsultak, derivazioak, eta 2021ean 20 derivazio gehiago baino ez dira egon 20garrenarekin konparatuta. Orduan, bai ematen du, ze ikusten ditugun gainerako kanpo kontsulta dira batez ere psikiatria den laz edo beste espezialitate batzutatik bidalitakoa. Bai ematen du igotze hau, izen dela gehiago, beste espezialitate batzutan hartatzen dituzten gaixoetan hauteman dituztelako arazo emozional gehiago. Hala ere, ikusten duzuen moduan, areagotzea, eta hoia dira Bizkaiko datuak, ospitalez kanpoko datuak, hau laranja da Bizkaia osoko helduen osasun mentaleko zentruetan hartatutako paziente kopurua, eta hau barrualdeko osasun mentaleko zentruetan hartatutako kopurua, goraka egin duen arren, gitxi gora bera joerak antzekoa da. Ez du ematen pandemiak, 20an izen zen, prepandemia eta postpandemia artean aldaketa oso nabaririk dagoenik. Hauek ordea dira nerabeen datuak. Hemen goian ikusten ditugu ume eta nerabeen osasun mentaleko zentruetan hartatutako paziente kopurua, hau da Bizkaikoa, eta ikusten dozue 20tik 21era, apur bat lerro horrek, goraka egiten duela, eta joera apurtzen duela apur bat, eta hau barrualdekoa, hemen, ez da nabaria, baina Bizkaiko datu guztia kontutan baditugu, bai. Eta hemen ikusten dituzuna dira larrialdeak, ume eta nerabenak. Eta hori izen da, deigarriena, ikusten dut guztiontzat, hau ez da gainera guk barrualden berezik ikusi dugun zer da, orokorrean, nik uste du Euskal Herria, baina Euskal Herritik kanpora ere eman direnak. Oindala azte pare bat, ikastaro batean egon nintzen Bartzelonan, eta apur bat larrialdeen zifren grafikan, Tarragonako ospitale batean ematen zen berdin-berdina. Bikoiztu baino gehiago egin dira aurreko urteekin alderatuta. Hemen ikuste dituzue dauz, 80 alta eman genituen adin txikikoei 2018an, 80 2019an eta 2020an, eta 200 eman genituen igaz. Eta orduan, apur bat guk urgentzietan daukagun pertzepzioa datuetan, datu objektiboekin baieztatu ahal izan dugu. Egia da bai, eta elikadura nahazten kontua berriz hartuta, egon dira, eta Bizkaiko aurretan nerabek, aurrek ez dute normalean hospitalizazio psikiatrikorik jasotzen, baina nerabentzako unitate bat badago, Basurton dago, eta Basurton 2021eko hasierako hileetan kalkulatu zuten, hautema zuten, aurreko urtearekin alderatuta 50%ko gorakada bat egon zela elikadura nahazte bat dala eta ingresatzen zuten nesken artean, segeiena neska ziren. Orduan, bai egon da, nerabeetan zikeran, bai elikadura nahazten gaitik, eta baita ere, eta batez ere, jarrera autolesiboen gaitik, edo euren buruaz beste egiteko saiakeren gaitik, igoera oso nabarmena. Hauek dira, apurra gure datuak, orduan nik emetik, nik uste dut, zalantza barik, gizartearen ongizatea, gure sentsazioa, ondo egoteana, okertu egin dala, denona, nik esango nuke, egia da, patologian edo zikeran nire testu inguruan, osasun mentaleko asistentziara ez dela heldu, edo patologia, ez dela
ez dakit, ez dela mamitu edo ez duela patologiarantz evoluzionatu, ez? Gauza bat da, urduriago, txarrago egiten egotea, tristeago egotea, eta gure testu ingurua, ez, denean pandemikoa, segurazki erantzun normaltzat argenezake, eta beste gauza bat da, ia ongizate falta horrek edo patologiarantz evoluzionatzen duen. Eta nik uste dut, zikeran gure testu inguruan, Bizkaian ez da horrelakorik gertatu, helduen artean, bai ordea nerabeen artean, eta hori oso argi dago. Ekarri dut, egia da, gizartean, ongizate pertsepzioa edo okertu egin dela, eta baita ere egin dira 8.000 ikerketa, segurazki denok hartuko zenuten parte baten, osasun langileen ongizate maila, edo depresio maila, edo antsietate mailetan neurtzeko, eta bai badirudi, eta gehienek diote, momenturen batean, eta pandemia urtetan lan hau galdaka egin zen, eta datua jaso ziren 2020 urtean, orain ostabere jaso dabiez, baina hau argitarapen hau igazkoa da, 20ko datuekin, eta ez dut ondo irakurtzen, ez dakit, da borroso dagoen ala ez? Eren batek sintomatologia depresiboa okin zuen, bosten batek lo egiteko arazoak, orokorrean, danok egon gara, txartzu hau, ez? Esateko, zehozelan esateko. Beste gauza bat da arlo pribatuan, ez? Askotan, egia da arlo publikoan, ez? Patologia hartatzen dugula gehiago, baina, norbera ez dagoenean ondo, askotan, pribaturantz eta jotzeko joera egoten da, ez? Eta nik arlo pribatuko daturik, ez dekot, baina, bai ezagutzen dut jente asko, eta pertsepzioa da arlo pribatuan, ez dela, betiko joera hori eman, kontrara. Azken urte eta 2020ko erdialdetik eta 2021 bitartean kriston gorakada egondala bai psikiatren eta bai psikologoen kontsulten eskaeratan. Aurre egiteko, pandemiari aurre egiteko, berrantolakuntzak, zelan moldatu ginen, 1000 gauza egin genitu, eta nik uste dut, pentsatzen, hau idazten hasi nintzenean, jaso nituen 3 gauza, baina egia esan oraindik ere moldatzen jarraitzen dugu. Egunero dagoelako, ja gitziago, baina oraintzura arte egunero egon dira barriak, edo PCR-ak egiten direla, edo ez direla egiten, edo irterak euki ditzaketela, edo ezin ditzaketela auki, edo bizitak bai, edo bizitak egun batean bai bestean ez, horrela funtzionatzen ibili gara 2 urtetan zehar, eta nekeza da, egunero berrantolatzen ibiltzea zerbitzua. Hala ere, berrantolakuntza nagusiak edo zeintzuk izan ziren, lehen olatuan Bizkaia mailan barrualdea izan zen lehen brotea edo eukizuen eskualdea, eta gure ospitala izan zen betetzen hasi izan lehenengoa, eta izan lehenengo osasun langilea izana gure ospitaleko erizain bat izan zen, orduan, gure ospitalea lehen astoietan da ospitale vertikal bat, 10 solairukoa, eta egunero solairu bat betetzen zen, eta zijoan berantza, gu gaude 2. solairuan, eta martzoa bukaeran edo, esan ziguten gure zatia, edo gure unitateak behar zituztela bebai, COVID-az gaixo zuden gaixoak hartatzeko, eta Bermeoko ospitale psikiatrikora bidali gintuzten. Akutuen unitate batek ditu oso segurtasun neurri zorrotzak, eta eskaini ziguten planta bat dala izanekoa psikogeriatriko bat. Orduan, izan zan kaos bat, ze dutzak ziren, dutza normala, guk ezin dugu inongo sokarik eduki gaixoek euren buruari kalterik ez egiteko, orduan moldatu bar izan genituen dutzak, lehioak ezin ziren zabalduz, ezin ziren abatible moduan ipini, orduan aireztatzeko egon bar ginen gaixoekin gela barruan, eta eguneko parterik handienean aireztatu gabe zegoen unitatea, eta horrela egon ginen hile eta piku, ospitalea usten hasi izan arte, eta itzuleal izan ginen arte.
Garai horretan bai, larrialdeak zentralizatu egin ziren, ez zeukan zentzurik, egotea ospitaleak azkenean larrialdi gehiena monografikoak ziren, COVID-aren kontuak ziren, eta zeukan zentzurik, zeuden larrialdi psikiatriko kopuru txikia 3 ospitaletan zehar sakabanatuta egotea. Eta orduan, basurtora joan ginen, eta guardiak bikoiztu egin ziren, eta holako gauzak, moldatzen ahal izan genuen moduan. Osasun langileentzako laguntza emozional programa bat garatu genuen, eta hainbat parterekin, alde batetik osasun langileei lanean zeudenei mindfulness praktikak eta kontsulta bai individualak eta bai talde terapiak eskaini zitzaizkien, eta bestalde batetik gure osasun mentaleko erizain talde batek talde organizatu bat sortu zuen urgentzietan gaixoen familiakoi informazioa emoteko. Gogoratuko zuen moduan, momentu horretan zuk sintomadun gaixoa usten zenuen atean, eta ja zenekien beste zer, ospitalean sartzen zen, eta ospitalak irentzi egiten zuen gaixoa, eta ja zenekien beste zer, eta erizain talde bat, egon zan hor informazio emoten, eta hortik sortu da, orain gaur egun mantentzen den figura bat dela informazio zerbitzuarena urgentzietan, eta nik uste dut gaixo moduan asko eskertzen den zeo zer dala, pertsona bat egotea, zure telefonoan norbaiti utzi alizatea, itxaron gelan zoden bitartean norbaitek esatea bitu, aita, ama, senarra emaztea dekozu, ez dakizein boxetan eta ez dakizein medikuk eramaten du, eta bizatuko diot zu informatzeko, figura hori esan existitzen, erizainek egin zuten figura, sortu zuten figura hori, eta orain mantendu egiten da. Badenek moduan gauza virtualak erabiltzen hasi ginen, unitate duala, desintoxikazio unitatea, hainbat bidarrez arratu bar izan dugu 2 urteetan zehar, eta azken erronka izen da COVID-un gaixo psikiatrikoen kudeak, eta guk ez dugu gaixo positiborik oraintzura arte eduki, baina 6. olatuan bai gertatu zaigu denpora guztian zegoela positiboren bat, o positiboren bat agertzen zala planta, eta kudeak eta hori nahiko ondo egin dugu, guk unitate zikinak erabili ditugu, eta nik uste gure gaixoak desestigmatizatzeko modu bat izan dela. Ze orain arte psikiatriako gaixoak izan dira ospitaletan ektopiko moduan egon ez diren bakarrak. Eta izan da lehen pauso bat ektopiko moduan onartzeko gure gaixoak. Eta ja, nik uste dut pandemiak gauza ez nuke beste bat nahiko, baina, baigia da malguak eta kreatiboak izatera bultzatu gaituela. Bere alakotasunarena ere azpimarratuko nuke, 2021 urtean 3 neraben eguneko ospitale sortu dira Bizkaian, gure ospitalean bat, Bizkaiko osasun mentaleko sareak beste bat sortu du, eta Basurtuko ospitaleak beste bat, eta nik uste olako 3 dispositibo berri sortzea ilegitzi batzutan hori pentsate imposiblea zala oindala 5 urte, azkenean, instituzio publikoetan ikustu gozak beti doazela geldoago, eta ilegitzi batzutan behar izana detektatu eta konponbidea topatu izan da, eta horrek dakarren rekurso logistiko, ekonomiko eta giza baliabideekin. Osasun mentala gizartearen ahotan jarri da, ez dakit horretik ipintzeo galdera ikur bat, ez dakit horrek desestigmatizazioan lagundu izan baduz, azkenean, nik uste depresioak, antzietateak eta holako gauze, baino ez dutela, estigmari larriena, desde luego, ez daukatela gaixotasun horiek, estigma larriena gaixotasun mental larriak dauka, eta ez dakit lagundu duen, baina zikeran gizartearen ahotan bagaude, eta bultzada bat izan dabe bai, osasun mentalaren estrategia nazionala osatzeko, eta oraindik ustut argitaratu gabe dagoela, baina onartuta bai, eta diru pilo bat bideratuko du gainera osasun mentalera, así que gauza onuragarri moduan azpimarratuko dut. Eta honekin bukatzen dut. Mi esker Leiren, gainera, nik uste azken izlaria zinen, eta gainera begirada positiboarekin utzi gaituzu.
Orduan, orain bai da zuen txanda, ezakit galderaren bat dagoen, edo guztien artean hausnarketarik, edo horrela bada altxatu eskua eta urko edo lamiak urbilduko dira mikroarekin, eta bai eskatuko dizuegu galdera bota aurretik, zuen burua aurkeztea, favorez. Ez badago galderarik, nik bai badut galderatxo bat, Iñakik edo Leirek erantzun ahal izango dutena. Garbi utzi duzu ez, nerabeen artean, bai gaixotasunak, gorakada izan duela, ez? Begiratuta, etorkizunari begiratuta, zenolako neurriak edo baliabideak edo ezakit orain den momentua edo aurrerago ikusiko diren, baina zenolako neurriak edo baliabideak izan daitezke aproposak, ez? Gaixotasun edo egoera berri honi aurre egiteko. Orain premiazko erantzun moduan, dinotzu Bizkaian 3 eguneko ospitalei jarri direla martxan, apur bat patologia edo arazo gorakada honi aurre egiteko. Egia da, guk ospitalean dekogun neraben psikiatrak, komentatzen duena da, ez dela harritzeko, azkenean aldaketa sozialak eman direla, gaur egungo nerabeak ez direla oindala 20 urtekoen modukoak, eta askotan muga falta daudela, eta arrazoi belaunaldien arteko muga faltak, lehen markatuako edo klaruago zeudela, gurasoen eta nerabeen eta seme-alaben arteko mugak eta apur bat muga falta horrek, berak osasun mentaleko zentroan lan egiten zuenan zikeran, bai uste zuen zala arrazoi bat, etengabeko igoera bat egoteko kontsultetan, nerabeen artean, holako patologia edo kondukta ezegokiak agertzeko, segurazki, momentu honetan, bizitza normaltzen doa, gorakada honen hau oso lotuta dago, nerabeen erreferenteak, Iñakik esan duen moduan, kuadrillakoak, lagunak, beste nerabeak direlako, ez familia, eta euren erreferente gabe geratu direlako, edo euren erreferentetatik urrunketa bat egondalako oso denpora luzean, segurazki horrek, bizitza normaltzen da nenean, normalduko dabe bai. Hala ere, atzetik eta oinarrian zegoen, neraben arteko patologia edo arazoen gorakada horri aurre egiteko, segurazki, ez dakit, hezkuntzatik edo, ez dakit, gizartean, aldaketak sortzeko kapaz diren beste estamentu batzutatik egin beharko dira interbentzioak, ez dago dana, guk azkenan ikusten ditugu ondorioak, ez dugu horren beste esku hartzen prebentzioan, nik uste dut. Nik komentatu nahi duke, ados nago, nik uste gertatu dana da gaina izan dela intentsitatearen gorakada bat, hortzegoen, nahazmen, elikadroa nahazmenak hortzeuden, autolesioak hortzeuden, kontsumak hortzeuden, pantailak hortzeuden, baino, pandemiarekin intentsitatea gogoratu egin da. Eta gero, adina, azteko adinare aurreatu egin da. Eta nik uste, eman behartzaion erantzun globala izan behar duela. Nik uste, ni beti jartzat piramidearen adibidea. Eta guk osasun mentalekoa gaude piramideen goikaldean. Nahazmen larriei zuzenduta, baina nik uste dut beste mailetan ere aritu behar dela. Eta ere aipatu duena sustapenean, prebentzioan, komunitateko beste eragileetan, eskoletan, unibertsitateetan, horre lan egin behar dela. Eta egin behar dela, nik uste lan global bat, eta nik uste horren ondorioz, nik poliki normaltzen joan dela, eta hor porzentai bat geratuko da, ikutua geratuko da, eta segurazki hori guri iritsiko zaizkigu txontxorrera, piramidearen txontxorrera.
Neraben artean esan duzue hori, gaixotasunak eman direla eta gero beste datu bat eman du Iñakik, suizidioek eta gorakada eman dutela ere 2021 urtean. Galdetzen nuen, ea neraben artean ere ezakit posiblea den banatzea heldu eta txikien o gazteen Badirudi datuak. pixkat gehiago baino, claro, guk ditugun datuak oso datu txikiak dira, oso zaila da, ez horreko estadistika handiago bat beharko genuke jakiteko. Bai ikustena da, 15 eta 18 urteko tarte horretan, bai egon direla, egon ezin adierazgarri asko. Eta sintomatologia asko egon dira adin horretan, adin tarte horretan. Eta nik uste hor, arreta jarri behar dugula, arreta adin horretako gazteengan. Eta hola, esan dugu ez, nerabeen osasun mentala ez dela bakarrik osasun mentalean lan egiten dugun profesionalen ardura, beste askok ez, azkenean agente sozial eta sanitario askok lan egiten dugun nerabeekin, ze gomendio orokorrak eman aldiegu familiei, osasun zentroetan dauden pediatra eta medikuei, prebentzio lanean aritzeko edo osasun mentala besteko, ez, txiki hauengan. Eske gomendioaren kontu oso komplikatua da. Gomendioak ematea eta oso zaila da, ez? Nik uste horrek nire aipatu dut, interbentzio ikuspegi global batetik lan egin behar dugula. Eta hor lan interdepartamentalak hor daude, eta gure esperientzia hor badugu, ez? Baizik suizidio talde batean, suizidioaren talde interdepartamental batean, eta baita ere koordinazioetan hezkuntza eta infanto-juvenilarekin, ez? Eta hor, nik uste hor, sare lana dagoela, ez? Eta hor ikusten da bakoitzak gaina lanean zaudenean, bakoitzak bere arloan badituzte beraien baliabideak, eta gaina orain ja ez da zuk hau egin behar duzu, ez dezu jun behar esatea zer egin behar duten, baizik eta zuk ikusi behar duzu eta jakin behar duzu zertan ari diren, da beraiek bere prozesuak dituzte, bai evaluazio prozesuak eta bai arreta prozesuak eta interbentzio prozesuak, ez? Eta nik uste hor, komunikazio horretan oinarrituta, nik uste hor lan eraginkor bat egin daitekela. Eta nik uste arriskutsua dela etiketan eta gero aholku o gomendioen historia hau, ez? Nik gehitu nahiko dituzke bai gauza bi, badagoz esperientziak, resilientzia areagotzeko nerabeetan, bai Bizkaian eta bai Araban. Bizkaian eginda terapia dialektiko konduktualan oinarritutako interbentzio batekin, eta hezkuntzatik eginda eskoletan, eta Araban bebai eskoletan, eta hau da programa bat europearra, Upright deko izena, eta bietan, nik uste amankomunan daukate, hezkuntzatik egiten dela. Hezkuntza delako, euren testu inguru naturala, eta antzan apur bat rezeptiboago edo dauden tokia. Eta, eta hori berri zaten dut, nik uste dut hezkuntza sailak, eta hezkuntzarekin koordinazioa edukitza garrantzitsua delako, hor pasatzituztelako ordu asko, hor daukate euren erreferente taldea, eta hor dagoz azkenean konfidantzazko figurak, ezta? Gero bestalde batetik, nik uste azkenean ez dela bakarrik zer egin barko luketen nerabekin, ez? Dala bebai apur bat galdera bat, edo hausnarketa egin bar duguna gizarte moduan, ez? Zer dabil pasatzen gizartean, gero eta arazo gehiago edukitzeko gure nerabek, ez? Bakigun nerabezaroa krisi garai bat dala, eta krisia denok pasatu dugu, ez? Baina orain badirudi krisiak intensoagoak edo sintomatikoagoak direla, ez? Eta zer, orduan ikustut hor badagoela bebai galdera, ez? Zer gabiltza egiten gizarte moduan, nerabeak horra edo bultzatzeko, ez? Badago hor bebai sare sozialen kontu guztia, ez? Ziberbullyingaren kontu guzti hauek, ez? Segurazki aden batetik gora daukagun ontza, nik hori ez dut manejatzen, ez? Eta
bapur bat urrun geratzen zaigula, ez dakigula zer gertatzen da nor, eta segurazki bere pisu ere edukiko duela, ez? Baina, apur bat galderan ikuste dut, hori, gizarte moduan egin beharko genukela. Ezakit hausnarketaren bat, bota nahi duzuen, galderaren bat dagoen, bestela igual amaitutzat eman dezakegu mai ingurua. Aitzibera Hierbe, familia medikoa. Asko gustatu zait, iruen artean azkenean eman dio zuten, edo margotu dezuten pintura. Eta ze beharra dagoen sareak sortzeko, osasun mentala sortzeko. Ez gaixotasun mentale kontzeptutik hitz egin beharrean hori osasun mentala. Faltan bota dut, sareak sortzeko gai hortan, kriston lan egin dezute egokitzeko etorri diran krisialdiko zaitasun guztiei, baina nik faltan bota dut 3 urte hauetan lehen arreta maila eta osasun mental arteko harremana koordinazioa sare bat sortu. Zenbait sentitzen dut lehen mailan osasun mentala lan nahiteka prebentzioa esan dizute, eta hori uste promozioa eta prebentzioa lehen maila harretan egin barko genukela, eta zuekin koordinatzea uste ez dakit beharrezkoa dela. Eta ni faltan bota zaituztet. Eta gainera, zorionez aukera izan dut pirrak izateko konsultan. Eta pirran bitartez, beraiek zuen lanaz hitz egin zientziaten da, jose interesantea edo nerabekin egin nahi zuten lana, ez da? Gero ere zorionez udaletxeekin lan, erlauntzan edo beste eragile sozialekin kontaktuan egoteko aukera izan dut, eta beraiek ere transmitetzen zuten erabeen arazoak, eta hori, eta beraien ikuspuntua. Eta denbora guztian falta mota dugu gure arteko sarea, osasun mentala eta lehen arretan maila eta beste eragileekin. Oso gauza polita sortu zen Donostiko udaletxean, eta Donostiko udaletxean elkartzen zian psikologoak, uste psikiatra bat zutela atzetik, psikiatrak, irakasleak, eskolatako psikologoak eta udaletxeko psikologoak eta pediatrak eta hilabetean behin elkartzen ziren, sare bat sortu zuten. Oso proiektu polita eta behintzat bazuten kaptatzea arazorik baldin bazegoen nerabe edo aur batean egiteko, hartatzeko. Gero burokrazia dela eta instituzionalizatzeko garaian ze arazoak sortzen dian, gauza junta edo nola, ez dakit. Eta ez dakit, beste gune komunitarioan ere gaude, sartuta, horra saldu zen gai hau, eta orduan etorri ziren osasun mentaleko bi profesional. Eta hor azaldudan bezala, zuen esposaketan, profesionalei arreta eman. Eta guri eskintzen zigutena zan, lehen arreta mailako profesionalei formazioa jakin dezagun nola hartatu los malestares de la vida, los códigos Z, esaten zaiena. Eta nizaten nun, baina beraiek zuek esan bezala piramidearen goian zaudete, hau da, gaixotasun mentala. Los malestares de la vida guk hartatzen ditugu bekeien bat, lehen arreta maila, baina errekurso falta ditugu, ez formakuntza malestares de la vida esaten da, gaixotasun gabe, hori da guk hartatzen dituguna, osasun mentalera gure esian bintzat ez dira iristen, eta gaixo direnak ere batzuk ez dira iristen. Orduan ez dakit, behar bat daukat, zuekin hartu eman bat, koordinazio bat, sare bat, eta hortikan beste sare gehiago komunitateari eramateko, ez dakit. Zer esango dizut, erabat nator zurekin. Eta urte guzti hauetan, zaharra naiz, saiakera unitza egin ditugu, bintzat Nafarroan saiakera unitza egin ditugu, koordinazio hau sustatzeko. Eta, azkenean beti iritsi gea bide bazterrera, ez? Zaitezunak izan ditugu koordinazio prozesu hobek mantentzeko. Kontatuko nituzke
Hemen, baino luzatu egingo naiz, ze esperientzia desberdinak egin ditugun. Baina, bueno, beharrezkoa iruditzen zaigu, guk gure estrategian oinarrizkoa da, zea primariakin elkarlana eta partekatzea, eta, bueno, gerentziatik ari gera, lehen arretako profesionalekin koordinatzen, eta proiektuek baditugu, nola ala primarian lan egiteko. Hor gaude. Eta, bueno, esperientzia, zarean lan egiteko, lan prozesuak izan ditugu, la red del menor deitzen genion, eta hor ere izan ditugu eremu desberdinetako profesionalekin lan partekatzea arazo aurretan nerabe kasuetan arazo larriak zudenean, ez? Esperientzia horiek izan ditugu. Eta nik uste orain beste urrats bat eman behar dugula, ez?